aurreneko aldie gaztegune antolatze deula. Gazteko esan ziguen, pixkat faltan ogotatzuela olako egun bat ozean, gure materiala eta gure aldan guztie behan eskura jarri deun, behar zuten guztie, nolabait behak antolatutako zerbait da, gure laguntzakin behaiek antolatutakoa. Bueno, gaur egun guztiko egitara daukeu, goizetik hasi geha, pixkat mendiguelta eta ameketako hain dit eulan gaurren, eta, bueno, geho bazkari, oantxe bukatu du bazkantzen, noen postrea izango dugu, eta gero atxalden hola... Tertulia bat, gaztetxeko garai bateko historik eta pixkat nundik noakok eta tertulia moduko bat, eta gero jak hauen zagiardoa eta kontzertu. Egun kompletoa beraz, ezta? Bai, goizetik hasita nahizunantzako, eta altzunantzako behintzat gorri biligat arten, da egun oso emetxe pasako du, bueltan. Bai. Bueno, 50 baino gutxixego gaude, ez dakit azkenen kontu zenbat eta zizkigun, baina hortxe hola zerbait. Eta bazkaltzeko, aurrena ensalada bat, eta gero oi askoa eta kroketa batzuk, frito bariatu batzuk. Hoi da, eta eateko denetiken. Ardoa, taude eta... Eta postrea helatu, Eta postrea helatu hemen. Bai, aurten olako leku egokitu duan bigarrengo pixu egin da gero, eta nik uste gaztetxea hundie da, eta hola egokituta, nik uste leku falda ez dakeula. Eta gaztegune aurtengoa hoxe zan bizkat helburue, beste generazio bat, relebo bat etortzekoa, eta ikuste dugu, ni naiz, guge hemen zaharrenetako, nik 25 bat urte 26, eta gazteko kebadare, 16 urteko kebadare, eta, espero dugu beste urtetan behaiek antolatu eta dena behaiek itea, oita, bintzat helburue. Helburu azkenen izan ez, gaztegun hau antolatzena, gaztetxentzako interesgarri izan, pixkat igual gaztegok nolabait dinamikatan sartzen hasteko modu bat izatea. Eta hortako da egune, nahiko ondo funtzionatzen nahi dela ustez, baloratuko dugu gero zen muzatean da zen muzez, ni uste balorazioa gaurtik arega gore eman beharko ala ez, helburu egin ez dinamikatan sartzen hastea, urte guztin zehar ikusiko dugu, zen muzko helburu bete zaizkigu no ez, eta hoxe zan helburu eta,